Gizon gaztia ezkontzeko behar ditu lau gauza. Gizon gaztia ezkontzeko behar ditu lau gauza. Lehenik idoria alegera bihotza, dirua frango sakeran eta bizitziaz ez lortza. Horietarik hiru baditu, laugarrena dut falta. Horietarik hiru baditu, laugarrena dut falta. Bai idoria badut eta alegera bihotza, dirurik ez du bainan ordainez, bizitziaz ez lotza. Aldiz baditu hiru tatxa, bat jo bainuke haski. Aldiz baditu hiru tatxa, bat jo bainuke haski. Novedale jokolari lanean ez ari nahi. Hiru tatxa horien gatik neskatxek maite nautenik. Novedale jokolari lanean ez ari nahi. Hiru tatxa horien gatik neskatxek maite